Bai, nire ustez, Donostiako jai garrantzitsuena San Sebastian eguna da. Noiz ospatzen da? Urtarrilaren 20ean. Gauean, bezperako gaua izaten da festa egunaren hasiera, 12etan hasten da parranda, eta 20eko egun osoa, eta berriro ere festa bukatzen da gaueko 12etan. Zergaitik ospatzen da? Ospatu nedan ikuste dut, historikoki dala 1800 da piko urtean San Sebastian, bueno, Donostia hiria zan militarren leku bat, postu bat, eta orduan pixka parodia bezala, broma bezala, taldeak ateratzen dira, elkarteak ateratzen dira, danborra jotzen eta kupelekin eta bar militarrei parra egiteko edo dela. Donostiak dauzkan mendiak horrela inguruan, Donostian barruan daudenak, nik uste dut hor irikoa diena dia Ulia, Urgul eta Igeldo. Nire uste ze horiek dia Donostian barruan daudenak. Zein da Donostiak auzoan diena? Auzoan diena? Nik uste dut gaur egun, haundiena Amara izango dela, Amara berri edo Amarakoa ze hartzen ditugu auzo berri pilo bat, Urumea ondokoak eta nik uste dut izan daitekela haundiena, gutxienez jende gehien bizien nikua. Nik uste taberna kopurua dela eta alde zarrekoak direla famatuenak. Badakizu Donostiaren historia? Historia edo historiori. Hombre, nik dakit, nik uste garrantzitsuena izan zena frantsesak, militarrak hemen Napoleonen garaian eta bar Donostian sartuak zeudela eta ingelesak etorri zirela frantsesak botatzea Donostiatikan eta azkenean lortu zuten Donostian sartzea eta erre egin zuten Aldezarra gaur egun dana 31 de agosto kalea. Hor Aldezarreko igual nire ustez kale famatuena. Eta hori da horrela nik uste dut historio famatuena, ez? Benetan historian barruan sartuta den gauza bat. Ezagutzen aldezu pertsona ospetsu. Bai, Donostian jende ospetsu pila bat dago. Arlo ezberdinetan, adibidez, artista moduan famatuena zuek ere ezagutzen dezutena izan daiteke Eduardo Txillida. Txillida leku eta hor daudelako bere eskultura pilo bat Donostian zehar. Gero kazetariak ere famatuak, Mariano Ferrer eta Iñaki Gabilondo izan daitezke. Batez ere Iñaki Gabilondo igual gehiagotan telebistan ikusi dezuezuek. Kirolari pilo bat Donostiarrak, naiz eta Athleticen jolastu Aduriz da jokalari bat Donostiarra, Xabi Prieto Donostiarra, sukaldariak, Arzak Donostiarra da, eta gero Duncan Du taldeko abeslariak ere Donostiarrak dira, jende famatu pilo bat dago Donostiarra dana. Zein da Donostiko abesti famatuena? Nik pentsatzen dut abesti famatuena izango dela San Sebastian egunekoa, ez? Sebastian abestia pentsatzen dut, horrela denok ezagutzen dugun abesti bat delako. Abestu aliko diguzu? Nik orain abestu, bueno, ezatitxo bat bakarri, bale? Ahotsa ez dutela gaina katarro ukidet, osea, venga, ba! Sebastian bat bada zeruan, Donosti bat bakarra munduan, ura da santua, ta hau da herria, horra zer daz gure Donostia. Jasta! Urrengoa! Zein da Donostiako
Zenbat talde jotzen dute danboradan? Ai, ni idea. Hogeita piko uste dut ikastetxe diela, ez, edo, ezakit, ideia dut ez. Pio bat, Donostiako, nik uste dut ikastetxe guzti eta elkarte guztia. Ni idea, pio bat. Eunda piko elkarte badaude, ba beste ez dakit zenbat, ba igual, berreun talde dorrela denila edo gehiago. Eldu eta umeen artean. Zetaberna gomendatzen dizkinzu? Zetaberna, hombre, zetaberna pila badaude. Eta auzo bakoitzean badaude taberna oso oso majoa, dienak ez dakit. Nik uste dut, oberen adala, gaur egun Donostiain polita izan da eta intxukun egon da, dedikatzea egun pare bat auzo bakoitzari eta seguru auzo bakoitzean oso taberna politak eta kuriosoak aurkituko dituzuela. Gaur egun azken urtetan eta behar bada igual berezienak egon daitezke Grosen eta nik jarriko nuke benta berri aldean, berria dela baita ere. Baina auzo bakoitzari dedikatu duzue egun pare bat ondo ezagutzeko eta seguro taberna politak ere aurkituko dituzuela. Bukatu dugu! Zorionez!